parke diseinuen lehen aukeran, elementu ezberdinez osatutako blokeak aurkitzen ditugu. Bai, elementu soltez, zein bloke trinkoz osatutako eremuak. Eremu hauek, altuera baxuko eta altuera ertaineko elementuz osatuta daude. Erdigunean, parkearen bi aldeak lotzen dituen barra egitura bat daukagularik. Era berean, parkeko horman zehar, elementu ezberdinak ditugu, parkea alde batetik bestera zeharkatu alizateko lurra ukitu gabe. Bigarren aukeran, lehenengoan bezala, eremu ezberdinak dauzkagu. Eremu hauetan, elementu soltez osatutako blokeak eta bloke trinkoak aurki ditzakegu. Moduen isolatuan, beraietan entrenatu alizateko edo bereien artean lotura egin alizateko. Kasu honetan ere, barra egitura bat daukagu parkearen alboetako batean, eta horma osoa zeharkatzen duen elementuak dauzkagu. Elementu hauek, lehenengo aukeran bezala, horma zeharkatzeko alderik alde erabili daitezke, ala bestela aurrean dauzkaten elementuekin lotu daitezke, bertatik salto egin alizateko, edo elementu horietatikan bloke ezberdinetara salto egin alizateko. Hirugarren aukera, parke osoa zeharkatzen duen bloke trinkoa aurkitzen dugu. Altuera ezberdinetan dauden barandez eta zutabez osatua. Parkearen erdigunean barra egitura bat daukagu, brakiatze eta kulunkatze teknika ezberdinak erabiltzea ahalbidetzen dituena. Barra egitura hau bere horretan hala aurrean dituen elementuekin elkarren eraginean erabili daiteke. Diseinu honek entrenamendu teknikoagoa eta zehatzagoa ahalbidetzen du, ibilbideen fluxutasunean oinarritua. Azkenik, aurreko aukeregetan bezala, hemen ere horma osoa zeharkatzen duten elementuak aurki ditzakegu. Bai, horma alderik alde zeharkatzea ahalbidetzen dutena lurra ukitu gabe, hala aurrean dituzten elementuekin elkarrera ginean jauzi eginez batetik bestera erabili daitezkeenak. Hiru aukerek teknika eta entrenamendu mota ezberdinak egitea ahalbidetzen dute. Distantzia eta altuera ezberdinek edonork erabiltzeko modukoak egiten dituzte, praktikantearen mailara eta esperientziara egokitu daitezkelarik.